Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer moduz Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Hondarribiako Alkain sukaldeetatikan egingo dugu saioa. Gaurko gaia udaberriarekin bat datorrena, sukaldeko bazterketa. Sukaldea gure etxetako espazio eraginkorrena izan behar duela diote, funtzionalena. Azken finean bertan pasatzen baitegu denbora luzea, bereziki Euskal Herrian hainbeste gustatzen zaigunez sukaldean egotea eta familia guztia bertan biltzen geralako. Funtzionala izateaz gain ere, garbiena izatea ere aproposena da, azken finean bertan janaria manipulatzen delako eta inorkeztu nahi sukaldezikin batean sukaldean aritu. Eta zer gertatzen da, nahia bai dagoela, baina gerora arazo ugarirekin aurkitzen gerala. Besteak beste gure sukaldeetan pilaketa handiak egoten direlako. Eta horrexegatik gaurkoan gure sukaldeetan egoten diran eta egon barrez luketen zenbait elementuetaz hitz egin nahi dizuet. Lehenengoa, taper zarrak. Zenbat taper ditugu gure sukaldeetan, eta ez bakarrekan kopurua, nola daude taper hauek. Asko eta asko, itxura txarrarekin, asko eta asko taparik ez, edo funtzionatzen ez duten tapekin, beraz, zer egin behar dugu, guzti hau edenak kanpora bota, eta geratuko gera, bakarrik egunerokoan erabiltzen ditugunekin. Eta gomendioa, taper berriak erosio behar balema dituzute, aukeran vidriozkoa eta fundamentuzko tapekin. Bigarrena, lapiko eta zartai zaharrak. Zartaiekin arkitzen gera, tefloia badakizue sartuta edukitzen duten hoiekin, eta ez dakizuen, baina tefloia zarra dagoenean bertan jakiak prestatzea osasunarentzako ez da egokiena. Beraz, zartaiak zarra daudena, kanporak. Eta gerora arkitzen gera kopuru eta diametro ezberdinekin. Benetan hainbeste behar dituzue eta hainbeste diametro? Hirugarrena, mahai tresneria edo mahai tresneriaren kaxoian arkitzen dugun Max Mixa. Hau da, azkeneko 25 urtetan eduki ditugun sardeska, gorai, goiara eta bestelakoak, familia ezberdinetakoak denak izaten ditugu gure kaxoietan. Eta ondoren maila jartzerakoan horrelako nahasketa bat egoten da. Gertatu ez da ezer gertatzen, baina aukeran gomendagarriena izango litzateke mahai tresneri bakarra edo asko jota bi edukitzea, batzuetan bat eta besteetan bestea erabiltzeko. Baina Max Mixa honetarako ez dut uste denik egokiena. Laugarrena, bikoiztuta dagon edozein elementu, bereziki goiara handiak, egurrezko tresnak eta era hortakoak. Honek zer esan nahi du, kanpora joatean bota egin behar ditugula? Agian ez, azken finean ondo daudelako. Beraz, nahi izan ez gero, gorde ditzakezue bikoiztutako hoiek kaxa batean, kaxa hau egon diteke sukaldearen goikaldeko biltegiko espazioetan edota trastelekuan hori bai. Beti ondo etiketatuta, bikoiztutako elementuak direla eta inventario txiki batekin, badakizue, bertan zer dagoen ez balin badakigu, ez geralako inoiz gogoratuko berriz ere bueltan erabiltzeaz. 5. Gailu txikiak. Likuadora, jogurtera, makarroiak edo pasta egiteko trasto hori, pandemia garaian, itxialdian, 1000 gauza erosi genituela denbora pasatzeko, eta orain, gaur egun, ez daukagu denbora berdina. Zer egingo dugu gailu hauekin? Berdina, bota agian ez ditugu bota behar, baina agian jaso egin behar ditugu, edo donazioan eman, saldu, danadalakoa. Ezin duguna, da gailu txiki guzti hau edenak sukaldearen gainean espazioak entzen eduki. Taula hauek ez dute oso itxura ona, eta ez zarrak direlako, baizik eta beraien zaintza mantenua ez delako aproposena izan. Gogoratu egurrezko taula bat ondo zaintzen ez bada, hau da ondo garbitu, lehortu eta behardun mantenua eman, bertan mikroorganismo kaltegarri dexente geratu daitezkela eta ondoren hor moztutzen degula jaten degun janaria. Beraz, kontuz egurrezko taula zaharkitu edo bereziki gaizki zainduekin. 9. Despentsan urteak daramatzaten jaki horiek. Zenbaitzuk iraungitze data ez dakit daukaten, edo eta infinitoraino taratago dijoazen iraungitzeak dituzten, baina kasuan kasu, kuestioa dana da hortxe daudela. Despentsan espazioak entzen ez ditugula berriz erabiliko, ze agian egunen batean, okurritu zitzaigun, errezetaren batentzako hori erosi barzela, gero eratzen errezeta egin, eta hor jarraitzen dute. Beraz, despentsan ere, revisio txiki bat. 10. Gozogintzan erabiltzen diren osagarriak. Gaietak egiteko erabiltzen diren oidenak, hau da, beste behin, pandemia garaian itxialdian erosi genitun 100 historia, gozogintzarako gaur egun erabiltzen ez direnak. Eta baten batek pentsatuko du exageratua naizela, baina nik ikusten ditut eta sukalde askotan erabiltzen ez diren ugari daude.